Ezin dugu onartu lanpostu gehiago suntsitzea. Boroka dezagun lanpostu, lanpostu, guztiak defendatzearen alde. Ererik ez. Langabezi igoaren langile askori laneguna luzatu diete modu abusiboan. Eta gainera, ordu estrak e, merke edo doainik egitera behartuta daude. Lana banantzearen alde, lanastea astea hogeita magoestu ordukoa soldata murriztu gabe. Erretiro adina irurogei urterekin soldataren euneko eunako bratuz eta errelebu kontratuekin, enpleguaren oreka mantentzeko. Gobernuek milaka milioi euro eman dizkiete patronalari eta bankuei, langilei aldiz kantitate horren zati txiki bat eskaintzen zaie. Asko dira asetzen ez diren behar sozialak, batez ere ezkuntzan, osasunean, zaharrentzako harretan, haurtzaindegi publikoetan, azpiegituretan eta abar. Beharrezkoa da zerbitzu sozialetan inbertsio publikoak handitzea eta kalitatezko lanpostu publiko duinak sortzea. Langabeziak langile kualifikatuei zein formakuntza apalagoa dutenei eragiten badie ere, irudi distortzionatu bat sortu nahi da lana ez aurkitzearen arazoia gure ez jakintasuna eta formazio eza dela erakusteko. Hala ere, gure interesekoa da gure kualifikazio profesionala hobetzea. Baina horretarako beharrezkoa da benetako aukera eta eskura garri, ez, eta eskuragarria izatea. Eta gastu gehiago ez ekartzea. Formakuntza publiko, kalitatezko eta doakoaren alde. Doako garaio publikoa langabetu entzat. Igi espekulazioak artifizialki ipustu zituen etxe bizitzaren prezioak parasito gutxi batzuen onerako. Egoera honi egoera honi esker bankuek, bankuak aberastu egin dira azken urteetan, eta gainera gobernuek laguntza milioidunak ematen dizkiete. Bien bitartean, enbarkoak eta etxe kaleratzeak ikaragarri handitu dira ordaindu du ezin izanagatik. Langabetuen hipotekak bere ala izoztearen alde. Langileok gure lanari esker bizi nahi dugu, baina kapitalistek ezin badute denontzaten plegoa bermatu, modu duin batean bizitzen jarraitzeko eskubidea dugu. Lanpostu duin bat edo langabeziak irauten duen bitartean, mila berreun euroko renta garantia den gresosen pareko laguntza mugagabe aldarrikatzen dugu. Enplegua mantendua izateko beharrezkoa da oinarrizko ekoizpen palanka gizartearen esku egotea. Bankaren, enpresan dien eta krisian eta deslokalizazioen mehatxupean dauden enpresen nazionalizazioa, langileen eta hauen erakundeen kontrolpean.